Donibane Loizuneko Lafitenia hondartzan hondakinak biltzen egonda Akotzezain taldea. Eurekin egon gara arratsaldeon ikusentzuleoak eta gaurkoan Belokeko monastegira joan gara izan ere aste gutxi barru bertatik joango dira han bizi diren fraide beneditarrak eta ondoko Serora etxera joanen dira bizitzera. Eraikineko espazio handiaren eta fraide kopuru txikiaren inguruan hausnarketa egin dute 14 fraide baino ez dira eta Habita Humanisme Fundazioari saltzea erabaki dute. Belokeko monastegia utziko dute aste gutxi barru han bizi diren fraide beneditarrek eta ondoko Serora etxera joanen dira bizitzera. Eraikineko espazio handiaren eta fraide kopuru txikiaren inguruan hausnarketa egin dute. 14 fraide baino ez dira eta Habitat Humanisme Fundazioari saltzea erabaki dute. Bizitokia garen kopuruari egokitu behar zaio, dio fraideen arduradunak. Avec le nombre de mois présents, sachant qu'il y a une crise déjà de logement mondial. Ikusita etxe bizitzaren krisi handia dagoela, luxua da 14 fraide monastegi erraldoi batean egotea, dio. Baina hemen gure bizitokia dago, baita lantokia eta harrera tokia ere jendetza hartzen dugu hemen. Et puis après nos lieux d'accueil, puisqu'on accueille beaucoup de personnes. Duela 25 urtetik egiten genuen galdera zen nola kudeatuko dugu hau etorkizunean geroz eta gutxiago baldin bakara, dio. Contact depuis des années avec une fondation qui s'appelle Habitat et Humanisme. Fundazioarekin jarri ginen harremanetan, lagundu nahi genituela esanez. Etxe bizitzak humanismoaren ikuspegitik lantzen dituzte fundazioan, eta gure espirituari eutsiko diote. Trouver un lieu de rencontre. Topaketa gunea izanen da, jendeak hausnarketak egiteko etxe bizitzen problematikari buruz humanismotik beti ere eta entzuteko tokia izanen da. Et faire de ce lieu-là un lieu d'écoute, de rencontre et d'écoute. Bizitoki izanen den eraikina berregingo dute eta horrela ordainduko da operazio hau azaldu digu. Ce qui fait qu'on couvre l'opération à peu près financière à ce niveau-là. Ia 2000 langile dira fundazioan eta 5.000 voluntario. Gainera, lan bila direnentzat orientazio eskaintza eginen dute leku honetan. Monasterioaren ezaugarriak baina hor segituko dute gasnategia, jendeari harrera eginen zaio eta liburutegia ere atxikiko dute. Akotzezain elkarteak Donibane Loizuneko Lafitenia hondartzan hondakinak biltzeko talde lana antolatu du. Lehen deialdi honetan, 20 pertsonatik gorako taldea osatzea lortu dute ekimena gauzatzeko. Baikorra antolatzaileen hitzetan. Osokoten gira, zenta azken momentuan antolatu dugu ekintza, ondarkin milketa. Zenta duela aste bat, ukandu ez goldeak eta joainak. Eta badire ondakinak, hainitz, baina plastikoak bereziki. Aztati tiki-tikiak, ez da animalekoa, baina badire. Dena den, garbitzea zaratako, jarduera honek badu kontzientzia hartzeko helburu edo jomuga bat. Da tuit bat egiteko jendearen buruan, zenta horretzeko ze ondarkin mota dire, plastikoak, eta nondik etortzen dire, ez itxasotik, baina lurtik. Gehienak kasik eguneko 80 lurretik etortzen dire, eta gero bada parte tiki bat ondartzan eta ondaki gehienak itxasuan dire, eta itxasuan badire tonak eta tonak, ez da izugarria da, ez gira konturatzen berire hainitzen hitz. Bertan pilatzen diren plastiko gehienak erabilera bakarrekoak dira gainera, esanguratsua dena. 10 minutuz, dena beteta, gurpil zatiak, zapata zatiak, beste poltsa bat betetzeko, gure hondartzak garbiak izaiteko. Eta horretarako garrantzitsua da kontzientzia hartzea. Kontzientzia gutxi, banan gero esten dutelarik udan kontaminatua delako, jendeak esatzen, banan deus egiten egoera hori aldatzeko, beraz, horregaitik etorri naiz. Eta ez dira bakarrak,
Auzotik bertatik etorritako familia honek ere plastiko andana bildu baitu. Voyant toujours, c'est sans fin. Naiz eta usu etortzen direla aitortu diguten, kezka eragiten baitie. L'environnement, la planète. Ingurumenak eta munduak. Eta ez da gutxiagorako, kutsadura horren ondorioak belaunaldi gazteenek pairatuko bai dituzte. Parce que c'est important pour la planète. Eta ongi daki hori, Hendaiako hirukote honek ere arrazoia horrek bultzatuta ekimenean parte hartzea erabaki bai dute. Après là, c'est une réunion organisée, mais chacun peut le faire aussi de son côté quand il veut. Dena den, gutariko bakoitzak gure aldetik egin dezakegun desmartxa da hau, izan Lafitenian edo nun. Hemen Lafitenian gira, badire bertze hiru hondartzak, Eurmardil, Maiarko eta Zenitz, eta kostalde osoan, Perlade bakarrik egualdean ere bai, badire hondartzak eta kasik egunero garbitzen aldugu hondartzak zenta. Egunero badire hondakinak. Edonola ere, jendearen erantzun ona ikusita, jarduera gehiago ere antolatuko dituzte, ez soilik hondartzak garbitzeko, besteak beste baita landare inbaditzaien inguruan lan egiteko ere. Hau da bertze helburu bat olako motak kendu eta hemengo motak landatu. Eta bertze lanak, bertze ekintzak egin dugu helburu honekin. Natura zaintzea, gure burua zaintzea ere badelako.